Eharra girue, mundu jateko. Hei! Nerekin aiaiz? Nerekin aiaiz? Nerekin ez baldin maitzain, zein puñetas egin aiaiz. Nerekin kontu ibili hain, nik pipi zaukean! Egunon, kaba, zer bat egiuk? Ai, egunon, naldek. Ez dia erretzen. Ondo je, zenin nokan laun bat, erretzuna da. PA! Pulmoi edartu zuan. Ez di geharki ber. Bo, ni lanean itxik. Jon bat jo, bale? Beiga. Egunon, Xabier. Berantz, ezta? Bai, berantz. Zer, gaur, giro eharra ertendik, bizikletan buelti mateko. Sekulako giroa zegok. Makina txirrindularik hartuko lukete. Giro hau, turmaleta igotzerakoan. Turmaleta. Ixogo nian bat guztuanik, turmaleta. Bai. Ara, heldu gehitu bera. Zorte hon lanean, ea ezaiken txakalaldirik gertatzen. Eskerrik asko, Xabier. Eta ez bat juk ikusten gaur, egunon, arratzaldeon, eta gabon. Bale, behon dekela. Berdin. Hau fumiga dauzexedek, aitzak esan zian, zeru hauek, ez ditugela normalak. Egunon entzuleok, goizeko 10 dira eta giro paregabea dago bizikletan irteteko. Gozatu eguraldiaz. Azken ordukoa, alerta gorria, prezipitazio handiak espero dira hurrengo orduetan. Baliteke euria, txingorra edota bonbilak erortzea. Natxue gainako, hori fumigadioan, garbi! Egunon, gaztie. Egunon, guapísima, ze berdezu? Ataie, kapitesne epel bat favorez. Tako ez dizut ba. Epela izen da xela, Bai. Aurreko honi nere jo bai. Egunon, Troman. Joño, egunon, Filemon. Ze, betikue? Bai. Atatzen ben kamareruk, etzatzen. Hemen txeau gezu. Espero det epela egotie. Zarte jo, Filemon. Ostu izan isket. Egun osun traba ekeu, eta hola ezin du izen. Vale. Aizak, Filemon, gaina atio aldek radixun bombiak zerutik eroitzen haitu gela. Bai. Nik leno zerugo laino esek enitxean ikusten. Hori dek. Lanea guti baino gauzeko horro bazaek. Cuando yo te veo, no sé lo que siento. Y cuando yo te tengo, me muero por dentro. Tú eres mi tesoro. Egunon, kaba, zezate juk? Ai, egunon, naldek. Ez, bakik ez diatela erretzen. Ondo je, zenik nokan laun bat, erretzuna. PAM! Da kami batek aurretik eman zian. Nik nahiko pasatzia. Bo, gaur ze bazkaldu gai hau. Gostineneko azpitozak. Gipuzkoko onena, goizeko zazpitatik atzadeo 8 arte. Ibai ondo kale? Hemen atxio? No, Kaba ni lanean itxik. Bazkaxi ire kontu, bale? Emaitza, pare batzuk, emaitzak. Egunon, Truman, Berantz, ezta? Bai, bera, Xabier, egunon. Zer, gaur bizikletan bueltie? Bai, sekulako giro zegok txirrindularitzarako. Hainbat txirrindularik hartuko lukete giro hau, turmaleta igotzerakoan. Bai. Ara, heldu gaitu bera. Zorte hon lanean, ea ez deken txakalaldirik izaten. Bai, gale, aio. Gero arte. Egunon entzuleok, goizeko 10 dira eta giro paregabea dago bizikletan irteteko. Beraz, saiatu. Egunon, aktore lanetan zabiltzaten dena hori. Espero dut zuen lekutan preste dotiez, ez ziklista garaiz datoz, da minutu da otamen 7 segundu barru, Truman gurekin izango dugu. Prest! 3, 2, 1, guazen! Egunon, gaztie. Non? Ataie, kapitesne epel bat favorez. Ahi, ontxe. Aurreko honi nere jo bai kafesne berue eta zixo ben. Egunon, Truman. Egunon, Filemon. Betikue? Bai. Epela izen da xela, Berue atatzen ben kamareruk. Ostiko ja pixket? Bega. Behin gine erretzezatzen. Filemon, gaina, atzen aldixen ez altzak iruditzen jendik kontekstu ipeitziken aidekela. Zeba? Kabak esan zik, har bazkaltzeko goztineneko azpitozan hain itxan. Goztineneko gaina oso zehatza.
Nire indegu nauk, Ezi, baina aparte, atzo etxetik gertenean, Eta foko bat eroizitean zerutiki. Foku, Aitze aldek, nik 87 naiz arnazalen soldautzinean, da hori egunero inpernu batuan. Foku batik ejotzea haiz, han egunero bombak erotzi joan, bombak! I galdeo aurretik, ez dia erretzen. Ondo etxek. Zenik neukan laun bat, erretzezona, da PAM! Selektidain euskeran 0 atazien. Bo, alarez hartuko guan unibertsiadea ez. Ta, gauin zein tentixo? Gaur latzen, pintxo pote, zukaldi irikile, teik hauei zerbitzukin, eta gauin ordu txikixe arte. I, zeinekin nahi aiz? Ino etziok, nundik gata ekau? Zerratik ez? Ni kafeteiren txik. Egunon, Truman, berantz ezta? Ez hartzaik iruditzen giro ederra zegoela txirrindularitzan aritzeko? Hainbat txirrindularik hartuko lukete turmaleta igotzerakoan? Ara, heldu gaituk behera, zorte on lanean, eta... Egunon entzuleok, goizeko 10 dira eta espero dugu Aktore lanetan zaudeten danok, espero dut bakoitze bere... Maluta gara, azkenian, isil. Moderno. Erorian, Akoitzak bere neguan, nire ustadarra zara. Kapitesne, epel bat eta favorez. Epela izen da xela, Aurreko honi nire iobaik... Bai, epela, bai, zure joak mingain errezun, da zea, egunero histori guela kontatzeizu. Beru, atatze ben kamareruk, etzatxit gustatzen. Filemon etorri balde. Bile erretzezazunin. nun kristoziok, Filemon! Ahaztu itxita eixatzi, bajantziok. Nolango bajan, Filemonek ezin di faiago. Zorbaldi gertentziok. Berrize, beste ino saltzau gau. Ezke, aktoreana martxotzauzkau, kanpo mate izin bergoik. Nahi deken nahi, baina bate mate gerten berdik hor, ja. Truman, zer dio? Izein naiz? Ni nor naizen, ni Filemon. Filemon. Filemon? Boi, iez aiz Filemoni, neia arrajotzen aizate zuegi. Tío, txantxa zela, joder! Filemon. Ez diat erretzen. Ondo etxek. Zenik neukan laun bat. I, potro taino natxiok, irekin, ire launek nola akatzen jugan da putetxeko madrekin. Aitze alde! Tximista bat eroizoa. Nila zoatzen nahi nauk. Nolako geraten zaude azteizu nola garbiu? Txakor klin. Guau. Egunon, Truman, berantz ezta? Ez hartzaik iruditzen giro ederra zegoela txirrindularitzan aritzeko? Hainbat txirrindularik hartuko lukete giro. Tengo kortu surrealistik hiltzen nahi deke. Etorri hai, gauzea konta erdiat. Azkeneko egun hauetan kontatzen nahi nean, baina... Ez ziteagan usten. Panakixan, ezanian, zoze pasatzen nahi ala. Bai, antzemaneanetik laundu nasen nahi nau, baina ezinean kontau. Baina ze pasatzek? Azkeneko honetan gauzo zorraru gaiziztek pasatzen. Pentsatzeat bai, baina ikuste garen aldin eskema asko buska gutxik. Zerreatik gai aiz? Prepa dute alau. Esango aldiek ja? Seguru haitzin nahekela. Bai! Seguru? Bai! Zorbaldi gertentzik. I get knocked down.